Goku, gogoratu, hau lagunarteko borrokatxoa dela. Gure taldekideak dira, ez zaigu zauritzea komeni. Tira, eraso egin behar dugu! Kikojo! Geldi mutilak! Gohan, borroka hau bortitzailea da. Begira! Muinoa goitik bera desagerrarazi duzu. Utzi borrokatzeari, Gohan. Zuk ere bai, Goku. Erotu egintzara alferrik litzateke. Dagoeneko erakutsi diguzu zer egiteko gaizaren. Konforme. Indaba miragarriak horrela xahutzea ere. Hala ere, norgehiagoka ikusteko irrikan nago. Bi saiaren arteko buruz burukoak ikusgarriak dira beti. Eta gainera, biak dena emateko prestatzen ari dira.